esakeina, ez da? Lehen esan dudan, ez da? Gero horri artifizio bat erantzi nion, ez? Novela bat eraikitzeko. Baina novela sinesgarria egin nahi nuen. Eta orduan, zer egin nuen? Kontalari bat asmatu eta kontalari hori genero errealean aritutako kontalari bada. Eta orduan, kasetari bada, historia hau kontatzen duena. Eta kasetaria den heinean, ez du idazten kapitulurik, eta kapituluaren hasierari edo tituluari eman diot horrelako erreportaje baten tituluaren formatua, nolabait esan da, ez? Astero, 11 astetan zehar, publikatu diren reportaje moduko batzuk dira, kapitulu batzuk dira, ez da? Orduan zer egin dut. Bazegoen oinarrian egiazko zerbait, eraiki dut novela bat, eta novela hori transformatu dut erreportaje sorta bat, sinesgarriagoa egitakion irakurleari hemen kontatzen den gezurra. Berdina, amona batek kontatuko balo, igual pentsatu daiteke, burua juntzaiola, eta igual ez da igual ez duen objektiboa ematen, ez? Reportaje sorta baten itxura eman da.